Andrea, egunon ongi etorri. Egunon. Etxeko politika kontuak berehala hartuko ditugu hizpide, baina etxekoa nazioartekoak era baldintzatuta datorre aspaldian, eta gaurko albistea izako da Danimarka eta Groenlandiako ordezkari politikoek estatu batuetako gobernuaren ordezkariekin egingo duten bilera, hauek Groenlandia bereganatzeko asmoa adierazi ondoren, egoera horri nola erantzun dakioke hemendik, eta iruditzen zaizu Europaren erantzuna izaten ari dela behar lukeen mailakoa? Nik uste dut egia esan batek munduari erreparatzen baldin badio, nahi askotan etortzen zait burura Mafaldaren tira hori, ez? Esaten duna gelditu mundua jesteko gogoa ematen duela, ez? Eta horrek eskatzen du gertatzen ari danaren inguruko hausnarketa sakon bat egitea, ez? Guk urte politikoa urtea bukatu genuen hiru berrespen edo egiten, oitako bizian batetik autoritarismoen gorakada oso nabarmena zala, gero eta nabarmenagoa, baita gure inguruan ere, eta bestetik ikusten ali zela, nolabait indarra gailentzen ari zitzaiola elkarrizketari, diplomaziari, akordioei, ez? Eta uste dut urte hasi eta berehala izan ditugun gertaera horiek, mundu mailan izan ditugun gertaera horiek berretsi egiten dutela hori dela, ez? Eta ikusten ari gerana da, ordena mundiala kolapsatuta dagoela, orden zar batetik orden berri batera pasatzen ari gerala, eta orden zarretetik berritara pasatzeko transizio hori izan daiteke justua, izan daiteke demokratikoa, izan daiteke paketsua, baina ematen du ez dela horrela izango, ez? Aurreko transizio hori izan etzen bezala, ez? Eta ikusten ari gara nola gainera potentzia handiak ari diren, bere posizioa etzen eta batez ere baliabide naturalak bere gain hartzeko alegin horrean. Eta horren aurrean ikusten dugu Europa bat, jokoz kanpo, egia esan, ez? Ikusten dugu Europak eta Europaren bueltan kokatzen diren elitek alde bat ere egitea erabaki dutela, eta horren bueltan kokatzen ditugu edo horrela ulertu daitezke Venezuelan eman den interbentzio militar horren aurrean hori salatzeko irmotasunik ez erakustea, edo telebisatua izan den genozio baten aurrean egon den epelkeria hori, edo estatu batuei egiten zaien segidismo edo jarraipen hori, ez? Eta horren aurrean uste dugu batzutan naif ematen baldin badu ere, beharrezkoa dela, eta horrela aldarrikatu zuen gure mahai politikoak astelenean ere, beharrezkoa dela berriz ere herrien burujabetza eta herrien bakea aldarrikatzea, eta itxaropen mezu bat helaraztea herriei, ez? Eta jende arteari, eta esatea munduan astoratua dagoen horretan eta polborina handi bat ematen duen horretan, Euskal Herrian baditugula beste baldintzak, sozialak, politikoak, gauzak beste modu batean egiteko, esateko badala beste Europa posible bat, herri honek ere orain dela 40 urte otani ere ezezko eman ziola, mundua sutan zegoenean, eta hori ere gogoratu behar dugula, eta horregatik astelenean egiten genion interpelazio bat herri honetako gainontzeko eragilei, diferentzien gainetik, interespartidisten gainetik, herri honen interesak jartzeko, eta nolabait ere itxaropenerako bide horretan lankidetzan aritzeko, eta uste dugu zentzu horretan Europak behar duela, ez? Nolabait gainditu orain daukan xok egoera hori, proiekturi gabe, balio konpartituri gabe, eta behar dula bestelako irmotasun bat. Azken ordutan, Europa mailako beste 8 alderdi politikorekin, ezkerreko beste 8 alderdi politikorekin batera eskatu duzue, edo iragarri duzue sinadura bilketa bat egingo duzuela, eskatzeko Europar Batasunari Israelekin duen akordio komertziala etetea, eta helburu bezala jarri duzue, 1 milioi bat sinadura lortzea. Iruditzen zaizu horrek izan dezakela erantzun positibo bat batzordearen partetik? Ikusiko dugu zein izango den erantzuna, baino batzordearen erantzuna baino lehenago iruditzen zaigu oso importantea dela kontestu honetan itxaropen mezu hori helarazita eta beste Europa bat posible dela erakutsita, herri aktibazio bat nolabait herritarren aktibazio bat bultzatu ahal izatea, beste Europa posible hori bultzatzeko eta egin ahal izateko, eta zentzu horretan atzo Europako beste alderdi eta eragile politikoekin jorratutako edo hasitako herri ekimen legegilea uste dut garrantzitsua dela.
hilabete eta denbora luzeko genozidioa bizitzen ari gera, eta horren aurrean Europak agertutako epelkeria onartezina dela iruditzen zaigu. Iruditzen zaigu ezin dugula jarraitu estatu batuei zer egiten, segidismoa egiten, eta iruditzen zaigu sortu nahi dugun Europa horretan edo posible den beste Europa horretan ezin dugula horrelako gertakarien konplize izan. Horregatik iruditzen zaigu herri ekimena oso instrumento potentea izango dela herri aktibaziorako, eta herri aktibazio horretatik abiatuta segurazko Europan eta Europako batzordean beste gauza batzuk posible izan daitezke. Nazioarteko ekimenez ari garela, atzo jakinarazi zuen Jaurlaritzak datorren astean Imanol Pradales lehendakariak parte hartuko duela Suitzan Davosko foro ekonomikoan. Jaurlaritzak mugarri badela esan du, zer iruditzen zaizue? Bueno, ikusiko dugu. Nik uste dut Europa momentu honetan esan bezala badagola pixka bat lekuz kanpo, ahultasun handiak erakusten ditula, nolabait proiektu komun falta hori, balore komun falta hori oso agerian geratzen dela, eta egiten zaizki Europari interpelazio konstanteak, egia da, Europari begira jartzen gera askotan, edo jartzen gaituzte batzuk, baino nik benetan batzutan pentsatzen dut, hori ez, Venezuelako interbentzioa irmoki salatzeko zailtasunak dituzunean, edo erakusten dituzunean, edo Israel, Palestinan egiten ari den genozidioaren aurrean horrelako epelkeria erakutsita, eta ikusita baita ere erantzun desberdina eman dan Rusiak Ukrainian inbaditu dunean, eta planteatu danean, hor nolabait eskalada militarren baten aldeko apustua, eta ikusten danean bi erantzunak desegokiak izan direla, eta denborak erakusten duela, bestelako bide batzuk beharrezkoak direla, uste dut egon daiteke ondo horrelako foroetara joatea, baina horrelako foroetan ere aldarrikatu behar dena da beste Europa bat posible dela, eta uste dut hemen badirela baldintzak lankidetzatik hori elkarrekin egiteko, eta uste dut hori izan beharko litzakela, Euskal Herri bezala Europari ere eskatu behar dioguna, eta munduari egin behar diogun ekarpena. Azken egunotan etxeko politika gintzan izpidea jarri duena da, berez etzi egitekoa den transferentzien bitariko batzordea, gauzak daudenetan, eta entzundakoak entzunda, edota esan dizuetena entzunda, bidean diren eskumenak iritsiko direla ostiralean iruditzen zaizu, edo arriskuan ikusten duzu atzo Ubarretxenak esan bezala bilera bera egitea? Ez dakit esan, iruditzen zait hau transferentzien inguruko eztabaida hau, eta transferentzien eta Gernikako estatutuaren betetzeari inolako garrantziarik kendu gabe, orain dela 47 urteko eztabaida bat, Eta ez dakit ere maila batean estatuak esote dion hartuta, neurria EAJ-ari zentzu honetan, Eta beste inpresio bat ere badut, eta da negoziaketak horrela hain mediatizatuak, politika hain mediatizatua denean, ez dakit benetan horrematen ari dena, benetako negoziaketa dan, edo zer ari den gertatzen, edo benetan herri honek erdigunean dituen beharrak diran, erdigunean kokatzen ari direnak, edo bestela interes partidistak diren, edo alderdien arteko joko hiek diren, eztabaidaren erdigunean daudenak. Nik puntu honetara iritsita, uste dut argi geratzen dena da herritarren ongizatea bermatzeko eta herritarren eskubideak bermatzeko beharret ditugun instrumentu horiek eraginkorrean izan alizateko dugun instrumento potentena izango litzatekela estatus politiko berri baten gauzatzea. Berehala joko dugu horretara eta elkarrizketa horietara, baina transferentziarekin amaitzeko Eusko Alderdi Jeltzaleak Espainiako gobernuari ohartarazi dio baldin eta transferentzia hauek ez dira gauzatzen, ez direla eskuak gurutzatuta geratuko, eta Espainiako gobernuak igerriko duela EAJ-aren jarrera aldaketa bat. Iruditzen zaizu, egon daitekela euren arteko harremanean bide gurutze bat une honetan? Ez dakite zeintzuk izango diren klabeak, baino nire sensazioa da esan bezala hain mediatizatuak diren eztabaidak ematen direnean, eta horrelako gai importanteen inguruko eztabaidak hain mediatizatuak direnean,
gehiago ari garela interes partidistetaz eta izain beste herri honek eta herritarren ongizateak eta herritarren eskubideak behar dituzten horietaz, ez? Ez dakit, egiten direnan horrelako afirmazioak, baigarriko duela edo horrek ondoriak izango dituela, ez dakit baitere esaten horrek zesan nahi duen. Zesan nahi da horrekin. Ez? Horrelako gertakariak eta transferentzietan atzerapenak ere izan dira orain baino lehenago. Ez? Horregatik esaten nuen, puntu honetara iritsita, berresten naiz horretan, ez? Benetan herritarren ongizatea eta herritarren eskubideak bermatzeko behar ditugun instrumento horiek gure esku izateko bermerik edo instrumento eraginkorrena estatus politiko berri badela. Eta estatus politiko berri horretarako, EAJak, EH Bilduk eta PSek duela hilabete askotatik irekita dituzuen negoziazio horietan, eman dira aurrera urratsak? Bueno, uste dut lehen esan bezala eta askotan esan dugun bezala horrelako eztabaida sakonek eta garrantzitsuek eskatzen dutela lan asko, ez? Eta soinu gutxi ateratzea, fokotatik eta politika mediatizatu horretatik bastante aldentzea, hori izan du da gure alegina denbora guzti honetan, eta elkarrizketak hor daude, publikoa da elkarrizketa horiek hor direla, eta gaiak eskatzen duen arduraz ari gara. Baina hor, Eusko Alderdi Jeltzaleak bai jarri zuen mugarri moduko bat urte amaieran, esanez ikusi beharko zela oinarririk baote zegoen, akordio aukerarik baote zegoen, ala ez, ulertu behar da badagoela aukera hori, aurrera urratsak eman direla akordio aukera hori ikusteko adina elkarrizketek jarraitzen badute? Begira, esango nuke politika mediatizatu horretan egoten dala, ez, batzutan beharra titularrak emateko, titular azkarrak emateko, horrelakoak egiteko, eta hor sartzen gerala batzutan espekulazioen marko horretan, bat optimista da, bestea pesimista da, epeak jarri, besteak jarri, nik uste dut arduraz aritu behar gerala, eta esan bezala honek eskatzen duela lan asko, ze eskuartean dagoen auzia potentea da eta kontestua ere importantea da kontuan hartzea eta horregatik nik nuke espekulazioen ambito horretan aritu nahi edo pen historia horretan aritu nahi. Importanteena da jakitea da auzi honek behar duela izan duen garrantzia, beharrezkoa dugula eta denborak eta gertakariek erakusten dutela auzi kruziala dela herritarren ongizatea eta herritarren eskubideak bermatzeko eta herri honen eskubideak ere bermatzeko eta hortan ari gara. Herenegun eneko handuzak hemen esan zigun baietz, berritu behar dela autogobernua, eskubide sozialetan aitortzak eta urratsak behar direla, nazio aitortzarako berak ez du eragozpenik ikusten, baina oso argi utzi zuen aldi berean, guztiak behar duela konstituzioaren barruan, erabakitzeko eskubideari atea irekitzeko modurik ez dela izango, eta zentzu horretan, bai EAJaren eta bai zuen gain jarri zuen pilota. Bueno, baina hori sartzen da, relatoaren inguruan egiten diren planteamendu horietan, ez? Auzi asko dira hitz egin beharrekoak, guk askotan esan dugu, premizkoa da herri honek aurrera begira dituen erronkei heldu ahal izateko, erramienta gehiago izatea, erramienta eraginkorrak izatea. Herri honek ere behar du aitortua izatea, eta herri hau nazio bada, 7 lurraldez osatua eta horren rekonozimendua ere behar du, eta herri honek bere behar du libre eta demokratikoki bere etorkizuna erabaki ahal izatea. Eta hori behar duen bezala, behar du baita ere, agerian geratu den bezala azkeneko hilabete hauetan eta azkeneko egun hauetan bastuatuarekiko berdinetik berdinera erlazio batez. Eztabaidatuko dugu, hitz egingo dugu, baina esan bezala, honek eskatzen duena da titular azkarretatik aratago bestelako lanketa. Gerta daiteke, eneko handuezarentzat nazioa aitortza dena eta EH Bildurentzat nazioa aitortza dena gauza desberdinak izatea. Alegia horrek berekin dakartzan eskubidea aitortzari dagokionez dauzkan ondorioa desberdinak izatea? Guk argi esan duguna, eta nik Euskal Herria Bilduren izenean hitz egin dezaket, Euskal Herria nazio bat dela aitortzeak ondorio bezala dakar baita ere horrekin noski
horrek, nazio aitortza horrek suposatzen dituen eskubideak ere errekonozituak izatea. Zeintzu lirateke? Bueno, esan bezala, asko dago hitz egiteko gai honen inguruan, baino, bueno, nik uste dut finean esaten ari garena da, beharrezko ditugu herritarren ongizatea eta herritarren eskubideak eta herri honen borondatea respetatu izateko beharrezkoak diren instrumento guztiak eta beharrezkoa ditugu bermeekin. Eta hori da momentu honetan, nere ustez titular guztien gainetik, edo batek eta besteak esaten duenaren gainetik, espekulazio eta titularren gainetik geratu behar dena. Iruditzen zaizu, autogobernu eguneratze horretan hizkuntzaren auziak izan behar lukela atal berezi bat, ikusita azkenotan bata bestearen atzetik iristen ari diren sententziak hizkuntza eskakizunei dagozkienak? Iruditzen zait, euskararen egoera eta euskarak behar duen biziberritze prozesu hori edo indarberritze fase horrek eskatzen duela. Eskatzen duela lehen mailako politiko bilakatzea eta eskatzen duen lehenengotariko gauza da baita ere onartzea eta rekonozitzea hemen oldarraldi judizial, mediatiko eta politiko eta ideologiko bat ematen ari dela momentu honetan euskararen kontra, ez? Egiturazkoa dena, lehendik ere bazetorrena eta momentu honetan intensifikatu egin dena eta zabaldu egin dena, ez? Eta esango nuke batzuek duten negazionismoa gainditzeko premia ere badagola, ez? Edo negazionismoa. Bueno, guk ikusi dugu parlamentoan Eusko Alderdi Jeltzalea, Alderdi Sozialistak berak, oldarraldi horren zer egiten duela, negazionismoa egiten duela, baina beste alderdi batzuk ere egiten dutela, eragile batzuk ere egiten dutela, kokatzen dute eztabaida, ez, nolabait eskubideen talka horretan, eta ikusten dugu nolabait ere, eta lengoan Aitor Estebanen adierazpen batzuk entzuten dituen zentzu horretan, nolabait negazionismo hori ez zuritzen, ez, baino horri nolabaiteko garrantzia kentzen, ez. Eta uste dut kruziala dela euskarak bizi duen egoeraren larritasuna ulertzeko diagnostiko zorrotza egitea, ez. Ze bizi dugu euskarak bizi duen euskararen biziberritze prozesuak atzeraldi zantzuak erakusten ditu dagoeneko eta gainera oldarraldi judizial, politiko eta ideologiko horren aurrean egonik beharko dugu eskala handiko reakzio bat euki, beharko dugu bulkada sozial eta komunitario potenteak, beharko ditugu baita hizkuntza politika berriak eraiki eta zentzu horretan gauzak bere gordinenean, ez, bere argitasunean azaltzea importantea dela iruditzen zait. Eusko Legebiltzarrean martxan atzo jarri zen martxan kalitate demokratikoa hobetzeko helburua duen lantaldea ponentzia. Agerraldi ugari iragarri dira ondorengo hilabeteetarako eta urtebeteko epean espero dira ondorioak. Baikor zara eman dezakenaren inguruan? Nahi, baikortasunaren eta historia honen ez zait gehiegi gustatzen, baino bai onartu behar dizut niretzako sinesgarritasun defizit batekin hasten dela ponentzia. Eta zergatik dio, eta legealdi hau hasi izanetik asko hitz egin delako desafekzio politikoaz, asko hitz egin da herritarrek politikarekiko, instituzioetekiko, politikarekiko sentitzen duten distantzia horretaz. Eta, klaro, azkeneko hilabetetan eukiditu legebiltzarrian bi herri ekimen legegile oso potenteak, oso pertinenteak, herritarrek dituzten kezkei zuzenean eragiten dietenak, bat gutxieneko pensioak bermatzeko, beraz, duintasunez bizitzeko behar ditugun minimoiek zeratzeko, izugarrizko 175.000 sinadura biltzen zituena, eta bestea gutxieneko soldata baten, gure errealitatera egokitutako gutxieneko soldatarena, biak ala biak, herritarren kezka nagusi den horren bueltan, ez, bizitzaren garestitzearen bueltan kokatzen diran bi eztabaida, eta hoiei, inolako eztabaidari gabe, ezezkoa eman zaie. Eta ordan, herritarrak herri ekimen legegile bat aurkezten dutenean izugarrizko ariketa egiten dute, ariketa demokratiko brutala egiten dute,
sinadura horien bilketa eta herriekimen legegile batek suposatzen duen prozedura izugarrizkoa da, politikariei eta legebiltzarrean eserita gauden hori eskatzeko gaiak, bi gai hauek konkretuki ez, duintasunez bizitzeko premiazkoak direnak agenda politikoan sartzeko. Ta jasotzen duten erantzuna da ezezkoa, baina ezezkoa gainera eztabaidarako aukerari gabe, ez? Ta orduan, kontestu horretan esatea batetik, ez? Krisi demokratiko batean gaudela eta gu ados gaude, behar ditugula mekanismoak, ez? Demokrazian sakontzeko ta gu ados gaude. Eta behar ditugula herritarreak, ez, politikara gerturatu, eta behar ditugula herritarren kezkak, ez, eztabaidara eraman eta sinkronizatu nolabait herritarren kezkak eta premiak eta agenda politikoak, eta hoiei ezezko ematea, eta gero horrelako ponentzia bat montatzea, nik legebiltzarrean beran, pensioen eztabaida eman genean esan nien, eske nola azaltzen dago, ez? Eta horregatik niretzako hasten da defizit horrekin, sinesgarritasun defizit horrekin, eta uste dut tamaina hartu bertzaiola eta garrantzitsua den gai baten inguruan gaudela. Bestalde, berriz proposatu diozu Eusko Alderdi Jeltzaleari gorteetarako hauteskundetara batera aurkezteko. Zerrenda bateratuan, jakinda lehenagotik ere baztertutako proposamena dela, zer lortu nahi duzu berriz mahai gainean jarrita? Bueno, lortu nahi duguna da herri bezala erantzun alizatea, ez? Guk gure azkeneko kongresuan hartu genuen, nik uste dut erabaki nahiko importante bat, eta da gure ibilbidearekin oso koherentea dena, eta da gure proiektuaren gainetik, ez? Gure interesen gainetik herri proiektua, herri interesak kokatzearena, ez? Eta uste dugu herri hau badagola momentu batean nun bere premiak eta interesak erdigunean kokatzea jartzen dan, ez? Autokatzen da momentu batean, gainera, eta larun batean ere ala esaten genuen, alderdi askok nolabait aldarrikatzen dutela zentralidadea, ez? Edo zentroa nolabaitez badago alderdien interes horretan, ez? Ta guretzako zentralidadea zerbaitek definitzen badu dira herritarrak eta herritarrek agertzen dizkiguten interesak, eta agerikoa da, eta inork ez ditu zalantzan jarriko gure arteko desadostasunak. Hori oso agerikoa da, ez? Oso proiektu desberdinak ditugu, oso gauza desberdinak defendatzen ditugu, ez dakit politika fiskalari dagokionean, zaintzari dagokionean, edo beste mila konturi dagokionean. Agerikoa da, adibidez, ez, Josu Jon Imazek lehengoan Trump txalotzen egiten dituen adierazpen horietan, Euskal Herria bilduri ia oio ipurdia jartzen zaiola, eta inundik inora konpartitzen ez ditugula. Baina uste dut, momentu honetara iritsita eta ikusita dugun panorama, eta aurrera begira dugun panorama, ditugun desberdintasunetan fokoa jarri baino, importantea dagoa dela herri honen interesak, herri honen beharrak, herritarren interesak eta beharrak erdigunean kokatzea, eta hortik aurrera egin ahal izatea. Eta uste dut hor baditugula konpartitzen ditugun kontuak. Baina ikusita, bi indar politikoen artean abertzaletasunaren hegemonia lortzeko lehia hori daukazuela, sinesgarritasunik badu proposamen horrek? Nik uste dut Madrideko hauteskunde eta zari garen horretan eta herri interesak erdigunean kokatzen baldin badira noski duela. Konpartitzen baldin badu denok Euskal Herria nazio badela, konpartitzen baldin badu denok herri honek bere etorkizuna libre eta demokratikoki erabakitzeko eskubidea duela, konpartitzen badu danak euskara dela gure nazio horren hizkuntza, konpartitzen baditugu nolait herri honetako 7 lurraldeetako herritarrek izan behar dituztela eskubide berdinak, eta uste dut horiek konpartitu behar ditugulak, nik uste dut erabateko sinesgarritasuna duela, eta gainera sinesgarritasun horretan Euskal Herria bilduk eta inkestak ikusita eta bere progresioa ikusita ez du ikuspegi partidista batetik edo alderdi ikuspegi batetik ezer irabazten proposamen hau eginik. Kontua da guk konsekuentziaz funtzionatzen dugula, gure jardun politikoan koherentzian aritzen saiatzen garela, eta koherentzia horretan guk oso argi dugu lehenengo herri hau dela, eta gero interes partikularrak edo partidistak edo alderdikoiak direla, eta ikuspegi horretatik guk jarraitzen dugu esaten momentu honetan garrantzitsua litzakela
Madrideko hauteskunde horien aurrean herri bezala erantzun alizatea eta herri honen borondatea irmoki azaldu alizatea. Alderdi guztiak ari zarete hauteslegoaren aurrean zuen proposamenak fintzen zentralidade hori lortu nahian, eta zuek aitortu duzue, lortu nahi duzuela zentralidadea areagotzea, soslai nordikoko ezkerreko laborismoa landuz. Zertan igerriko dizuegu soslai nordiko hori? Bueno, nik uste dut guk zentralidadean kokatu baino guk oso argi daukagu zein dain zentralidadea. Eta zentralidadea ez da alderdi bat, ez dira sigla batzuk. Zentralidadea markatzen digute herritarrek eta herritarren beharrek eta herritarrek markatzen diguten zentzu komun hori. Eta hortik abiatuta nik uste dut oso identifikablea dela Euskal Herria Bilduk zentzu horretan herritarren beharrekin sinkronizatzeko egin duen alegina, herritarren kezka nagusiei publikatuei baino benetako kezkei erantzuteko egiten duen alegina, eta hori oso era argian ikusten da, bai herrietan egiten dugun jardunetan, eta bai bestelako erakundetan egiten dugun jardunetan, eta esango nuke gainera hori identifikatu ere egiten duela herritarrek, eta horregatik gero eta gehiago dira Euskal Herria Bilduri bere bozka ematen diotenak, ez? Eta zentzu horretan guk hortan zentratzeko planteamendu bat egiten dugu, horregatik, bueno, guk badugu herri honek bizi duen egoeraren inguruko diagnostiko bat, badugu nolabait ere irudikatuta zeintzuk izan daitezken horrei ezkerretik erantzun bat eta feminismotik eta sozialismotik erantzuteko egon daitezken formulak, baino gure humiltasunetik eta herritarren beharrak erdigunean kokatu nahi ditugulako eta honen beharrak erdigunean kokatu nahi ditugulako, bueno, elkarrizketa nazional prozesu bat hasi dugu, herri honetako eragile norbanakoekin eta herritarrekin hitz egiteko, hoien beharrak nolabait entzuteko, ikusteko egiten dugun diagnostikoaren artean eta beraiek esaten digutenaren artean, bueno, distantziarik ote dagoen eta sinkronizazio bat ote dagoen eta ikusten ari gerana da, bueno, nahiko gertu gaudela planteamendu askotan eta distantzia handi bat dagoela baita ere askotan inmediatizatua edo titularrak betetzen dituzten eztabaida politiko horien artean eta herritarrek adierazten diguten politiken artean, adibidez, ez? Bizitzaren garestitzea da era rekurrentean elkarrizketa nazionalean herritarrekin gaudenean ateratzen diren gauzak, ez? Nola garestitu den merkatura joan, olioa erostea, arrautzak erostea, ez dakit, olako edo egunerokotasunari aurre egitea eta ikusten ari gera horren aurrean ez dagoela, ez? Erakunden erantzunik, ez daudela politika publikoak nolabait horri erantzuteko. Eta segurazki horregatik jartzen dira titularretan beste eztabaida batzuk. Eta bide hori egitea da egiten dugun autua, eta hortan berresten gera, berretsi ginen larun batean, eta hori da jorratu nahi dugun bidea. Zailtasun bat izan daiteke, ezkerreko perfil horri eutsi nahi izatea, tradizionalki ezkerrekoak izan ez diren boto emaleak lortzeko? Nik uste dut momentu honetan asmatzeko puntua edo aipatutako zentralidade horretan dagoela, ez? Ulertzean guk herritarren beharrei eman behar diegula erantzun bat. Hor dago zentzu komuna eta hor dago politika publikoetatik eman behar dugun erantzuna, ez? Herritarrek sentitu behar dute beraien beharrak agenda publikoaren erdigunean direnak direla eta bilatzen direla moduak hoiei erantzuteko. Eta nik uste dut horretan asmatzea izango dela nolabait gako, jendeak politikagintzatik bestelako erantzun bat jasotzeko eta baita ere beste atsegitzen maila bat lortu ahal izateko. Nerea Kortajarena, EH Bilduren programa idazkari eta legebiltzarkida. Eskerrik asko gaur Euskadi Irratira etortzeatik, hurrengora arte. 9 jo berri dira.